Herri bildua herri argi, gure bihotzen lotu garri, gure herritarak redo zerro, zugana datoz bihotz bero. Zure etxera, goaz jauna, altzenan gozan, Aitzaitari eta semeari, eta Espiritu Santuari, lehen bezala orain ere, ala dadila beti ere. Zure etxera, goaz jauna, hauxera gozan, Aitaren eta semearen eta Espiritu Santu izenean. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Ongitorri denoi hemen gaude. Ena bizi nahi dugu, konpaintxo, pues zuei, triste, daudenei, maite, duzuen eriotzagatik, Jesus. Eta ere, sinisten dugulakoz, nahi dugu gure sinismena finkatu, sendotu, eta nahi dugu, pues, otoiz egin Jesusen alde. Jainkoak eman dezala, maitasuna, eman dezala benetako zoriontasuna. Eta lehen da bizi, aitor dezagun pekatorio garela. Erruki jauna, erruki jauna, Kristo erruki, Kristo erruki jauna, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzi saltxua, eta gure pekatoa barkaturik eraman gaizala betiko bizara. Amen. Egin dezagun otoiz, hoi jainko mugar jarri zenion oraingo bizaldeari. Betiko bizirako sarrera ereki zapalki eskatzen dizugu. Ezarragar dezazula, zure errukiaren grazia, Jesus, zure zerbizaren izena bizizuren liburuan, Jesukristoren bitartez, Amen. Eta ezun dezagun Ezekiel profetari. Ezekiel profetaren liburutik. Honela mintzo da jauna, nik irekiko ditut zuen hilobiak, ateraraziko zaituzet zuen hilobietatik, eta eramango zaituzet berriro Israelgo lurrera. Eta nik zuen hilobiak irekitzean, eta zuen hobietatik ateratzean, ene herri orduan ezagutu duzue, niri naizela jauna. Nere espiritua emango dizuet nik, eta zuek bizi berrituko zerate, eta zeuron lurrean ezarriko zaituzet, eta ezagutuko duzue, nik jaun honek esan eta egiten dudala. Jaunak esana. Eta bertzagun, beti-betiko. Beti-betiko zoriona gure hilekin eman jauna. Betiko argizalean gure argia argibitzan. Eta orain zutik ez zuren dugu evangelioa. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin. Jesukriston evangelioan, San Juanen liburutik. Aintzazurik Aldi hartan, Lazaroren bi aizpek albiste hau bidali zioten Jesusi. Jauna,
zuk maite duzuna gaixo dago. Jesusek hori aditzean esan zuen, gaiz hau ez da hiltzeko gaiz. Maiteak zituen Jesusek Marta, Onaizpa eta Lazaro. Hau gaixo zegoela entzunda ere, beste 2 egunez lehen zegoen lekuan jarraitu zuen. Eta egun haien buruan honela esan zien bere ikaslei. Goazen berriz ere Judeara. Etorri zen bada Jesus eta Lazaro 4 egun haietan hilobian zegoela aurkitu zuen. Jesus zetorrela jakin zuenean Marta bidera atera zaion. Martak esan zion Jesusi, jauna, zu hemen gertatu bazina, nire anaia ezen hilko. Hala ere, badakit, zuk jangoikoari eskala guztia jangoikoak emango dizula. Jesusek erantzun zion, piztuko da zure naia. Eta Martak badakit, piztuko dela pizturakoan azken egunean. Eta Jesusek, ni naiz piztuera eta bizia, nigan sinisten duena hilik ere biziko da. Sinisten alduzu hori? Eta Martak, bai jauna, sinisten dut. Zu zerala Mesias, Jainkoren semea, mundu hontara etortzekoa zena. Jesusek Maria eta harekin etorretako judutarrak negarrez ikusi zituenean, barru-barrutik kupiturik galdetu zien. Nun sartu duzue? Mariak erantzun zion, jauna, zatoz eta ikusi. Eta Jesusek negarrari eman zion. Jesus hilobira hurbildu zen, arkaizulo bat zen eta arlosa bat gainean, Jesusek esan zuen, ken arlosa hori. Hildakoren arreba Martak esan zion, jauna, usaia dario, 4 egun baditu. Eta Jesusek erantzun, ez alditut esan sinisten baduzu ikusiko duzula, jangoikoaren aintza, kendu zuten badarria, orduan Jesusek begiak zirua jasorik, honela hitz egin zuen, aitak, eskerrak zuri entzun didazulako, nik badakit beti entzuten didazula. Hau esan da, oio egin zuen ozenki, Lazaro, atera zaitez kanpora. Atera zen, hilda zegoena, esku oinak odol zapiz lotuak zituela, eta aurpegia hilo jalez estalia. Egin zuena ikusita, Martaren etxera etorriteko judutar askok sinistu zuten Jesusengan. Jaunak esana, Jesusen azken agurrean gaude, eta justo irakurri dugu Lazaroren heriotza eta piztuera. Este es uno de los milagros como más espectaculares de Jesús. Jesús aposta, llega tarde, os imaginéis, ¿no? Lazaro eta Jesus zen adiskide minak ziren. Baina Jesusek berandu ailegatu zen. 4 egun berandu. Y Jesús aposta, llega tarde, para que se viera más claro lo que iba a hacer. Y creo que podíamos aprender pues como 3 cosas que nos valen para este funeral con esta lectura. La primera, Jesús negar egin zuen Lazarogatik. Jesús, como era hombre, pues sentía mucho la falta de Lázaro. Y por eso, pues él sabe cómo nos sentimos nosotros cuando muere alguien querido. Y no tenemos que imaginarnos un Dios que está lejano, allí arriba, como que no se entera o que no nos conoce. Todo lo contrario. Es un Dios que ha sufrido como nosotros. Y como nosotros sabe lo que es, pues que falta una persona muy querida. Y por eso nos comprende. Y nos puede entender. Y por eso nos puede consolar. Pero Jesús lloró como hombre, pero no solo era hombre, también era Dios. Horregatik bigarren gauza da, Jesus, jangoikoa denez, esan zuen, ni naiz piztuera eta bizia. Nik bakarrik ematen al dut betiko bizitza.
Jesús hace este milagro tan espectacular para que tengamos certeza de que hay otra vida. Lo hace 6 días antes de morir, para que cuando lo vean muerto tengan un rayo de esperanza. Nosotros también, pues claro que la muerte de Jesús y de tantos que nos han dejado, pues nos entristece, pero no se han ido del todo. La muerte no tiene la última palabra. La muerte no es un punto final y ya está, se acaba todo, sino que gracias a Jesús sabemos que la muerte es un punto y seguido, un hasta luego. Que la muerte nos puede arrebatar lo más externo, la cáscara, lo corporal, pero lo más propio de cada persona, nuestros sentimientos, nuestras creencias, nuestras ideas, eso que llamamos alma, no lo puede arrebatar la muerte. Y eso es lo que también estamos celebrando aquí. Lo más propio, íntimo de Jesús no ha podido morir. Y por eso, unido a Jesucristo, pues Él también vencerá la muerte. Y la tercera cosa es, le pregunta Jesús a Marta, bueno, sinisten alduzu hori? Sinisten alduzu ni naizela piztu eta bizitza? Eta Martak esan zuen, bai jauna. Behar bada, esaten dut, ezin dut ulertu, baina sinisten dut. A veces pensamos que la fe es, bueno, pues creer cosas, ¿no? Creer. Pero ese creer es como muy... Imaginaos, voy a poneros un ejemplo muy corto y acabo el sermón. Imaginaos que ahora nos vamos a tirar de paracaídas. Subimos a 5.000 metros de altura, se abren las compuertas y tenemos miedo al ver el vacío. Y le preguntamos al monitor de paracaidismo, oye, ¿esto es seguro? Y te responde, creo que sí. ¿Te tirarías? Creo que sí, pero igual no. Nadie se tira, ¿verdad? Bueno, la fe no es, bueno, creo que igual existe Dios, igual no, creo que igual hay vida eterna, pero igual no. No. Imaginaos que al monitor de paracaidismo le preguntáis, oye, ¿esto es seguro? Y el monitor de paracaidismo, pues no es un desconocido, sino que es tu padre, o tu esposo, o una amiga íntima, y os dice, créeme, es seguro. Entonces, pues sí te tiras, ¿no? Porque esa persona no te va a fallar. Bueno, pues la fe es eso. Nosotros tenemos confianza en una persona, en Jesucristo. Euskera zerraten dugu, uste dut, baina uste hori ustelkeria, ez. Gu erraten dugu, sinisten dut. Gu konfidantza dugu persona batean, Jesucristogan. Nosotros ponemos la confianza en Jesucristo. Él, como nosotros, murió, pero Él volvió de la muerte. Y agarrados a Él, venceremos la muerte. Esa es la esperanza que tenemos hoy. Esa es nuestra fe. Es lo que creemos, ¿no? Que yo, unido a Jesucristo, venceré la muerte. Y eso es lo que estamos hoy celebrando. Y podríamos pensar, bueno, yo, ¿cómo va mi unión con Jesucristo? ¿Cómo va mi confianza con Jesús? ¿Es fuerte? ¿Es íntima? O bueno, pues que hoy pues pedimos para Jesús, Él recibió los últimos sacramentos en el hospital, yo fui a verle. Bueno, pues pedimos para Jesús que ese Jesucristo en el que creía, en el que fue bautizado, con el que se unió en la Eucaristía, le dé la vida eterna. Y que a nosotros, pues también algún día, ese Jesús que venció la muerte, nos lleve a la vida eterna. Eta orain, pues zutik, luzatuko dugu gure otoiza, eska dezagun hilearen alde, Kristo bitarteko hartuz, gure otoizak asko dezake, arenarekin elkartuz. Hartuzu jauna, irazeruan, etiko bizi lekuan. Kristorena zen aita deitua, arekin bizi tailtzera, aitak eraman dezala orain, Kristorekin berpiztera.
Arduzu jauna, ina zeruan, betiko bizi lekuan. Hau dena, eta gure bihotzetan daukaguna eskatzen dizugu Jesu Kristoren bitartez. Amen. Ama maite Maria, Zenideok egin dezagun otoiz guztio batean, Eliza osoaren oparia, jangoikoari eskaintzerakoan. Ager zaitez jauna, Jesus, zure zerbitziaren alde, eta ehortziko dugun egunean zenideontzat eskaintzen dizugun bake sakrifizioen bidez, arren eskatzen dizugu pekatu kutsurik, edo giz algarz argalteriaz egindako utxik gelitu bazaio, garbitu eta barka ezaiozula zure errukieri esker. Jesukristoren bitartez. Amen. Jauna zurekin. Eta zure espirituarekin. Gora bihotzak. Eskerra jangoiko gure jaunari. Egokida eta zuzen. Lokida bai eta zuzen bidezko eta salbagarri nonaita beti guk zuri eskerrak ematea. Jaunaita guzti santu, jangoiko guztiun betirekorri. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Egiazko gizona da izan ere, Lazaro adiskidagatik negari egin zuena. Eta egiazko jainkoa hildakoa ubeitik atera zuena. Berak gizon emakume guztiez errukiturik bizi berrira eramaten gaitu, Saraneko salkarmentuen bidez. Beraren bitartez, zure handitasuna aitortzen du aingeruen taldeak, beti poz elkarturi zure aurrean. Honen ezazu jauna, haien gorespenekin bat egin dezagula guk ere geure kantu hotxak. Kanta dezagun aingeruekin, zeru hanka eterrena, santua, santu, santua zera, jaurroiko gure jaurronena. Zeru da lurra goresten dute, goresten zure almena. Osana zuri zeru horietan, Osana oralpena. Benkatua orain da beti, gure gana datorrena. Osana zuri zeru horietan, Osana oralpena. Benkatua orain da beti, gure gana Santu zera bai jauna, santutasun guztien iturri, santu egizkizu bada ogita ordek zure espiritu isuriz Jesu Kristo gure jaunaren gorpuz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz guruzera zijoala, ogi hartu, eta eskerrak emanez zatituzun eta bere ikaslei eman zien esanez. Arzazue eta jan guztiok ontatik, hau nire gorputza da eta zuen zat emango dena. Era berean afalondoan kaliza harturik berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Arzazue eta dan guztiok ontatik, hau nire odolaren kaliza da eta itun berri eta betikoaren odola zuen zat eta askoren zat bekatua barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire oroigarri.
Hau da sinismenaren misterioa. Eta Kristu zehara jauna, zu berriz etorri arte, aurreko hau berri horra. Horregatik jauna zure semeren eriotza eta piztura goratuz biziaren ogia eta sainkaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaizala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaturi dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Leon gure eta santuarekin, Florentzio gure gozenarekin, eta ez gizon guztekin batean. Izan gogoan jauna, mundu ontatik zuregana eraman duzuna. Zure zerbitzaria, gure herritarra, gure laguna, hartu zure eskuetan. Eta eraberean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak aurrekoak denak. Errukizak izkegu gu guztiok betiko bizia iritsi dezagun, Jainkoaren Ama Maria Birgia doatxoarekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitugu, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguzidun horri, Espiritu Santuarekin batean, osteta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbazak agindu erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun, gure aita zeuetan zena. Santu izan beti zure izena, etor beti zure reinua, egin beti zure magia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu hau, egunortako ogira. Markatu gure zorra, gure zorunai, barkatzen diregu ez gero. Eta ez duten aldira egortzuan, baina atera gaizazu, maizegi. Atera gaizazu jauna, gaiz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zurean ezu errekeza, zurean ospe indarra, Jesukristo gure jauna, zu zara gure bakea, eta bihotz damutuak Jainkoarekin adiskidetzen dituzu. Begira zure elizaren sinesmenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozu pakea elkar. Akea zurekin. Jangoiko haren bildotxa, zuken zen dezu. Mundu gabenakua, errotik
Goikoaren bihotza, zuretzen dezu, munduko pekatua, errukin jauna. Goikoaren bihotza, zuretzen dezu, munduko pekatua, Hona hemen Jesukristo piztuera eta bizia, zoriontsua jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zure esean sartzeko, ezazuiz bat eta sendatu. Gurekin egon, gurekin jauna, oraino dugu hitz egin, errugaua, ilunilura, gurekin egon. Egin dezagun otoiz. Jainko alguztiuna, zure otoiz egiten dizugu. Gaur mundu ontatik joan zaigun Jesus zure zerbitziaren zat. Sakrifizioen bidez garbiturik eta pekatutik askaturik, iritsi ezala piztuaren betiko zorena. Jesukristoren bitartez. Amen. Eta orain egin du azken otoiza, erresponsua. Jainko jauna, zure semeak bere gorputz santuaren sakramentua uzi digu bideko janari. Egizu, zure enbein nahiz, Jesus, gure senidea sakramentuaren bidez. Iritsi dadia Kristoen betireko mai berera. Errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Farien partetik, mila esker denoi, zuen presentzia, zuen konpainia, zuen otoizaren gatik momento xamin hauetan. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin,
bedeinkaza izatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean. Agur Jesusen ama, Virginia maitea. Agur itxasoko izan, Izi